Ekingunek Debabarrenako ekintzaileen arteko lankidetza eta sustapenerako elkarteak honekin sarien 13. edizioa ospatu du. Urteroko lehiaketak eskualdeko talentua, berrikuntza eta ekintzailetza saritzen ditu. Debabarreneko ekosistema ekintzailearen onena aitortzen du ideiak errealitate bihurtzeko apustua egiten duten proiektuekin. Honekin sariek bi kategoria ezberdin saritu dituzte, hasierako ideia eta proiektuak eta martxan dauden proiektuak. Ekitaldian egon ziren Jon Iraola Ibarko alkatea eta Vanessa Hortaz garapen ekonomiko, industria eta enpleguko zinegotzia. Bertan egon ziren ere Laboral Kutxako Carlos Barrenetxea eta Diego Putxeru lehen sariaren babesle eta eskualdeko ekintzaileen ordezkari. Eibarrek historia luzea du, industria izaera eta berrasmatzeko gaitasuna eta ezaugarri horiek dira definitzen gaituztenak. Etengabe aldatzen ari den mundu honetan berrikuntza eta elkarlana ez dira aurrera egiteko moduak dira. Eta honekin bezalako proiektuek erakusten dute hemen pertsonengan sinesten jarraitzen dugula, zuen talentuan eta egiten dituzuen ahaleginetan. Jarrai dezagun herri berritzailea, irekia eta ekintzailea eraikitzen denon artean sortzen ari garen Eibar alegia. 9 proiektu izan ziren finalistak. Bakoitzak 3 minutu izan zituen bere proposamena bertaratutako publikoaren aurrean aurkezteko eta bere produktua edo zerbitzua zertan datzan azaltzeko. Formatu arina eta zuzena. Honekin saria, epaimaiak emandakoa eta Laboral Kutxaren laguntzari esker 2.000 euroko diru saria duena oxigenentzat izan zen. Ongizateko zentro integral bat da, azken belaunaldiko gimnasio bat, kabina estetiko, ekologiko eta vegano batekin kombinatzen duena. Gorputza eta burua zaintzeko espazio bat. Oso pozik gaude, sari honekin eta gure proiekturako bultza handi bat izango da. Xabalorentzat izan zen herri saria. Bertaratutakoek aukeratu zuten eta Ibarko udalak emandako 1.000 euro eta ekitaldian bildutako ekarpen solidarioa jaso ditu. Xabalo moldeak hausten dituen litxarreria denda bat da, artisau produktu osasungarriak eskaintzen dituena eta konpromiso sozial sendoa duena. Benetan flipatuta nago, baina niretzat oso positiboa da, guretzat oso positiboa, guretzat bultzada oso handia da, eta esposizio hau eukitzea ere, benetan oso positiboa iruditzen jako guri bebai. Urko de la Torrek eta Ian Blanco hitzaldi bat eskaini zuten. Adi Revolution Marketing Digitaleko enpresaren sortzaileak dira eta oro digitaleko ekintzailetzari buruzko esperientziaz eta ikuspegiaz hitz egin zuten. Urtero bezala, Baratze Gourmet jatetxeak egindako pintxoak dastatzeko aukera izan zuten bertaratutako guztiek, sari banaketari amaiera eman zion afari informalan. Espazio lasaia, loturak indartzen, esperientziak trukatzen eta espiritu ekintzailea komunitatean partekatzen laguntzen du. Qué bien os habéis puesto, ¿eh?